Bermeoko Arene kiroldegian hobekuntzak burutu ditu Bermeoko udalak. Hobekuntza hauek eginda gainera, igerilekua berriro prest izango da erabiltzeko moduan. Lau dira, igerilekuan eta polikiroldegian burutu diren hobekuntzak. Igerilekuko beiratea berriztu eta txukundu eginda, barruko sabaia ere aldatu eta hobetu eginda, igerilekuaren Enrique Zubiaren margolan murala berriztu eginda, eta beharrezkoa zen kiroldegiko larrialdietarako eskiara berria jarri da. Alitza Baroa Bermeoko alkateak berrikuntzak aurkeztu ditu, Itxaro Zabala Bermeoko kirol patronatuko zuzendariak igerilekuko zerbitzuaren xehetasunak eman ditu, eta Enrique Zubia artistak bere margolana azaldu du. Gaur egun garrantzitsue da, batez be, gaur aurkezten dugu zen inbertsinuek esfortzu handi bet suposatu da hoielako, esfortzu handi bet ez bakarrik arlo ekonomikuen, baitxe be, hilabetietan zehar egindan lan baten emaitzak aurkeztuten dugu zelako gaur, eta beste urrats bat gehiago emoten dugulako bideo honetan, eta da zerbitzuek berreskuratuten eta zerbitzuek kasu honetan kirol zerbitzuek hobetzeko pausu bet gehiago emoten dugulako. Gaur kiroldegizen gauz eta igerilekuen gauz hain zuzen be, azken urte honetan kiroldegizen egin zen inbertsinuen aurkezpena hitzeko. Azkenengo urte honetan 736.600 euroko inbertsinuek egin jauz Bermeoko udalak udal kiroldegizen, eta bestiek beste pisineko kristalera osue aldatu de, hemeko pisineko tetxue be osorik barriztu de, ikusten dozuen moduen, hain esanguratzue eta hain barneratute Bermiotar guztiok eta erabiltzaile guztiok hain barneratute okintzun Enrique Zubia murala be barriztu egin je, eta kiroldegizen bertan urtietako beharrizan bateri urtenbidi emon jatzo eta larrialdietako eskilarien inbertsinue be amaitzu de beraz, kirol azpiegitura hau hobetzeko inbertsio garrantzitsuek egin jiez. Esan dako moduen, hilabetietako biharra izan da hau, eta alde horretatik nik eskertu gureko neuke zelanez kiroldegiko langileek erakutsi dauen konpromisue eta egin dauen esfortzue. Ze hemen, enpresak lanketa bate egin jauie, kiroldegiko langileepe COVID-ek itxidozkun egoeri edala eta euren esfortzue eta denporie dedike daue hemen mantenu lanak eitzen eta kirol instalakuntzako. Betuten ez bakarrik igerilekuen, baitxe be eskuazeko kantzatan, baitxe be gimnasizuen bertan, beraz, esan geinke, eta hemen dago Itxaro zuzendarize, beste itxura bategaz berreskuratuten dugu zela kirol instalakuntza honek. Eta zelan ez, eskerrak emon bebai, hilabetietako bihar honek suposatu dauelako eskerrak emon Bermiotarrari. Hilabetietako bihar honek suposatu dau kiroldegiko zerbitzu batzuk, ez pandemize gaitzi bakarrik, ez badase biharrak aitzipe bai, etenda egon dizela, sarratute egon dizela, bestiek beste, igerileku eberau, hainbet hilabetien sarratute egon da, holan, alde batetik, COVID-ek sortu dozkun egoeriek, holako ondorizu ekarri dozkulako, eta beste alde batetik, bihar honek gauzatu alizateko, sarratute okin behar izan dugulako, beraz, nik eskertu bebai, hain pazientiek izan dizen Bermiotarreri ze ulertuten dut, hainbet hilabetetan zerbitzu hau esokitzie, ez dela inon guztokue, emaitzak bera bakarrik berbaingo dau. Esan dako moduen, gaur hemen aurkezten dugu zen inbertsinuen artien, kristalerako inbertsinue dau, 525.213 euro bideratu diez kristalera hau barritzutire, eta aipatu behar dut eta eskertu Bizkaiko Foru Aldundize bebai, ze Bizkaiko Foru Aldundizen diru laguntza bategaz egin dugu alkarlanien kristalera hau barriztuteko inbertsinue. Badakizuie, urtietan zehar, urtien ondorioz kaltetute egonda, aizete batek guztiz kaltetu zauen, eta inbertsinue eitzeko erabakize hartun zen, eta Bizkaiko Foru Aldundizeri be eskerrak azpiegitura hau barriztuteko laguntzi gaitize bestela eskendun posible izango magnitude honetako inbertsiorik eitzie. Tetsueri jagokonez, kristalerin inbertsinua eitzen egon ginela, tetsue bez arkituta egon zen, eta beste haize bolada batek tetsue apurtu zauen, horrek ekarri dozku bebai, epiek luzetuti zoritxarrez, baina, bebai ekarri dozku azpiegiturie bere osotasunien obatuteko aukera bat izatire, alde positibo bat ikustiarren, eta horretara be, 39.500 euro bideratu diez. Eta esan dako moduen, beste urtietako demanda bat, larrialdietako eskilarie, badakizuie, kiroldegizen, goikoaldien,
futboleko kantxa bat hauela, eta kantxa horretan 2006 urtetik ja legie ez dugu beteten izan, eta erabiltzaileen eta herritarren segurtasune arriskuen imitzen izan dugu, 100 pertsonatik gorako ekitaldizek legez kanpokuek ziren, ez talako negon evakuaziorako biderik. Txosten hori okin dugu, eta azkanien ja einje inbertsio hori, 162.200 euroko inbertsioe einje ikusteko aukeri eukiko dugu, eta horrek gure erabiltzaileen segurtasune bermatutie ekarriko dau, erabiltzaileen segurtasune garantizetie, eta ekintza jentetzuek, orain ezin dugu zenak egin zoritxarrezko bizegaitzik, baina etorkizunien egiteko aukeri eukiko dugu zenatan, 100 pertsonatik gorako ekintzak eitzeko aukeri okingu, ezelako arriskurik asumidubarik legie ez betetiarren eta segurtasune bermatute, erabiltzaileen segurtasune bermatute. Beraz, alde horretatik pentsatzen barri pozgarri betala, udal gobernu honek beran agintaldi planien azpiegitura honek hobetzeko konpromiso hartun zauen, beraz, konpromiso bat gehiago beteten dauena udal gobernuek, zerbitzu bet gehiago hobatuten dauena, herritarrak disfruteteko aukeri okingo dugune, eta igerilekue bera, bizartik aurrera erabilgarri egongo da, herritarrok erabilgarri okingo dugu, zelanez osasun eta segurtasun neurriek bermatu beharko diez horretarako, eta horretarako itxarok azalduko esku orain zein itzuk izango dizen neurriek, esandako moduen, neuke amaitzu gure, bestiek beste Enrique Zubiari be eskerrak emon barik, gaur hemen aurkezten dugun inbertsio honetan, esandako moduen, hain mitiku edan, Bermiotarrentzako hain esanguratzu edan, muralabe barriztuteko aukeri okin dugulako. Murala aurretik egondana, orain 30 urtetik gora egindako mural hori Enrique Zubiak berak egindako izan zen, eta bide horretan ikusten gendun, herriko artistie izanik, berak egin behar zauela horren eraldaketie edo mural barri hori. Mural honek, eta Enrique horretarako daku hemen, berak azalduko eskuz mural honen izateko arrazoi guztiek, mural honek errepresentaten dau Bermiotarrentzako leku esanguratzu bet, eta ganera, errepresenta dau beti, eta honek be holan errepresentaten dau, geuren hortasune, eta kirolan baloriek, hori da asmue, hori representatie. Beraz, pentsaten dut, ikaragarrizko lanain jauela Enrikek, Bermiotar guztizo disfruteteko aukerie okingo dugune, eta beste behin be Enrikek beran konpromisoa agertu dau, herri honegaz, esfortzu hau eginez, lan hau eginez, eta emaitza, pentsaten dut, begibizten dauela, benetan, zoragarriz edala eta zelako itxuri emoten zuen. Beraz, Enrikeri be zorionak eta eskerrak emon eginiko lanagaitzik. Gaur eguneko arauak eta kontuan izanik, planteatutako prozedura da batez ben murrizten dauena da edukiera, instalakuntzaren edukiera, bai igerilekukue, bai aldagelekukue. Orduan, horregaitzik erreserba egin behar da, orduen erreserba egin beharko da, 3 aukera egongo diez, hitzorduak hartzeko, bate izango da bulego virtualaren bidez, bestie makinetan, bertan kiroldegi zen dauzen makinen bidez, eta azkena, eta ezin dutenentzako erozer dan, telefono bidez be bai onartuko da, baina batoz be, jende nagusien dako eta bestela ezin izango dugu erantzun, bale? Txandak izango diez, 40 minutuko txandak minutukuek, 40 minutu horiek uretan diez, aldagelara sartzeko gehienez 10 minutu lela oal izango dira etorri erabiltzaileek, 10 minutu horietan aldatu ingo diez, eta zorosliek baimentzen dauenean ja, igerilekuko gunera sartuko dira. Aurreko txandakuek orduan aterako dira aldagelara joateko, eta momentu horretan ja uretan sartuko diez. Ez diez egongo itxaroten batzuk aldatu arte, bestie sartzeko. Geurien txandak bata bestearen atxetik joango diez, ez? Alik eta txanda gehien ataratzen alegindu gara. Eta besteik ez, ezaztuteko toalla, txankletak eta txartela. Bertan dauzen aholkua jarraitzie, musukue eta distantzia, eta besteik ez, disfrutatzie dauko gunearekin. Gustan dut emon postasun bet, fin deguntaz, deporti hori izan behar da, gustureko gauza bat. Bermeoko representazio izaro da, erdi zen kokakuterra itxik ez, leku, toki zen non. Eta deporte gogorra bari da jolasuten, jokuen,
aparte umien pisine ondoen da, orduan umientzako esan dela gauza purgete posgarri kolorik eitxik eta movimentu eitxik. Gero sartu dut hor erdizen dauen bikotie, baltzatire, jente etorri barriz eta osenak, nahi edozen kolorekoak, bai, bueno, representateko minutez baltzak. Da, besterik ez jauze bez, gero bai agentien komentaizu bai, hori gustatzen aten zutie, onak eta txarrak hauek edo hoa hauek edo, en fin. Sin maz, hori da dena. Kolorik imaginete nahi, pentsatzen neuk, ni neuk gusturek gratu nahi, danak azapurret duelako, da entzun joten gauze beba konforme izan di horretaz kolore tonuek eta konjuntun ondo duzela. Aparte gapurret relajante zuti ez, berde gauze tonu lez beba da, horrek etxan dago apurra gauza relajante emoten dugu. Relajante eta postasun okitzeko bertoko movimentu. Beste barik. Bueno, izenburu da, zelan da, bizipoza. Dabe bai apur bat, berton bikusten da, ez da, zerbait. Nik gustatzen dut asko Matisse eta Picasso. Matisse eta Picasso. Eta horregaz ibiltzen naiz beti aspaldizon, oraingo urte pare baterik bueltaka pintxeteko honetara. Zenik orain hartu holan ez dut pintxet, utzek hasi naiz hauitzen. Eta asko disfruteten dut eta topetzen nahi holan. Eta arekin zuen, bakotza bera mandatik mural bana, titulu mintxoen frantzez, zelan da, bauri, bizipoza, la alegría de vivir. Honei bori guzan otzan ibiniz, afin deguntaz hori esan behar da, hemen gauze serizu bat ezin duzu egin laneko gauza bat edo arraintzen edo ez dakit ez, tokireko leku. Olatuek azokuen, apurete zahara osalitzek ez horreko olatuek, baina bueno, da ametik azten da, eta dan errementaten dugu, arrainek azpititi da, eta hori zokue. Nik uste bete konsegidun dutela, neu posin hau. Gero jentik zer esaten duen, da movimentu moteko bain dutez batunek aran, ikurreko nan, eure figurete posture desbarrenetan, da batzuk ondotik, guretan ondotik eta bestatzek azalin. Danari moteko apur bete movimentu.